Bueno, paria, ze, kontatu, ze baserria kasu ez, zer da, baserria, tolaria, zagardoteia, dana batea? Ba, dena pixka bat. Dena pixka bat. Dena pixka bat. Bueno, gu amagozaren belanotia gera. Ez que, irudagarria, osea, ahi esan, hauek, aurreko saio batean ikusi zue gaine, atea dia hor, erreportaia batian, eta zanean, hauek onea etorri berdia. Zer dek, amagoz belaunaldi? Bai. Oiteko marka, ez dian sekula olako ikentzun. Bai, bai, bai. Eta, eta bueno, ba, historia hondiko baserria eta familia, liberian. Vale. Eta, bueno, ba, baditugu gure sagaztiak, gure sagarrondoak, bueno, gure sagardo ekoizpena noski, eta eta gero ere bai hosteleritzaren zati hori daukaguna, ez da ezagutzen duguna sagardotegi bezala. Bikain, bilak zaudete sagardotean tope sartuta, o batek gehiago zazti jama mateik, bestia sardu eiteik, bestia parrila, nola moldatze zeate? Ba, pff, denak dena emate jo. Bai, eh? Denak dena emate jo, denia neon beharra da. Azkenian esto emate, baina hiru negozio batean dia. Claro. Azkenian da. Claro. Binartian, da langileen laguntzakin, por supuesto, ba, ba aldan bezala. Bikain, eta zuen negozio, bueno, esan dezue hiru negozio, jatetxia, bai. Zagardua, eta hirugarrena? Zagarra. Zagarra. Gure sastik produzioa, eta... Bikain. Zein dek hiruretan solera gehiena, en aintzinetik handatorrena? Zagardua pentsatzeiat, edo zagardotegia izan dek bizitza guzti? Ez. Historian zehar adiez gu daukagun historian, guglarun horretik angorako dokumentazioa badaukagu eta ikusten da sagardo gintzak eta sagardoteiak eraldaketa izugarri pilauki dutela, bostun urte hauetan ez, eta oinarrian noski sagardoa da. Gainere gire izketan dola boste usiren urte, balea rantzan eta juten zirela ternuara, euskaldunak, euskal... Zuen, sagardua junalda area baliak indadana, bale bila. Bai, eta, bai, eh? Bai, ez sagardua bakarrik, gure arbaso bate onduzanan. Benetan, eh? Duela oideko horia, ez da? Bai, bai, duela amabi belaunaldi antxe onduzan gure... Amabi belaunaldi? Mila bosteun da... Mila bosteun da, laro gita mairu. Laro gita mairu. Oh, bai. Eta hori amabi garren belaunaldi, noiztik anziok entolarian martxan o sagardoteia? Ba, lehenengo datua ditugunak dira 1563 garren urtekoak. 1563, bai, ama, eta zuek beti baserri berdina mantendu zate. Bai. Ai, bala, betxe, oiek marka, ai. Baina, bai. Ona. Bai, bai. Eta ordutikan, ja, tolaria zeon, bueno, leheno tolaria itesan da, albuan baserri itesan, ez da? Ba, hori da, tolaria, karo, garri bateko sagardotiak, gaur egun ezagutu dugun sagardotiak, baina, bueno, tolare baserriak ziren. Non lehenengo tolare ere ikitzen den, eta bere inguruan, kanpoko estruktura gainontze guztia baserriaren ere ikontza guztia egiten da, ez? Bai, gaur egun referentzi modun hartu daiteke igartu behiti. Zautzen balin badezue, eozeinak ere ikustea june badu, tolare baserri bada, museo moduan dagona, eta gaina bisitatuzkeo irudikatu eiteke gurian hola zen, oentxe bosteun urte. Hori da. Eta hori da nazuek, dokumentautaziok, o adiez, arbol genologiko hori indaziok? Bai, beda, gu eta pixka bat... Eta zenba paeta behar arbol zuaitz hori iteko? Gu gaina pixka eta arata ojungera, ez? Zeren, 2017an eukien duen, bueno, ba, sortea eta horrea junginala, ternuara junginan, gainera familiko lehenengo bidaia elkarrekin egiten duena familian, ona. Ternuara bultatzeko aukera eukik gendun, eta ba, bueno, amakin, arrebakin, eta anai arrebak eta... Sekula indien viaje bakarra, familien, esan gondun, Zenba, zain mahuntzen jaten? Ba, guinan etxeko guztik, eta gero, ba, bueno, lantaldeko beste pare bat. Vale. Eta, bueno, ba, izan duzan hore bat, berriro hore bai, gure arbasoan egon duzen bezala xe, gure bueltatzea. Eta oso polita izan duzen, ba, urte hartan aprobetsatu gendun, gure sagaztitikan, atera gendun, lurretikan, sagarrondo bat, 45 bat urteko bat, zuaitz bat. Eta daukagu lagun bat, lagun min bat, Iñaki Villanueva izena duna, eta artista bat da, zeren, bueno, beha dedikatzen da, hainbat eskulturak eta gauzak egiteaz, ez? Eta batez ere egurra lantzen du asko. Ba, egurra herria eta burnila lantzen du. Hori da, eta behak zer egin zidun, guk esan eman genizkion, gure balore historiko guzti danak zeintzuk diren kontatu genion, eta beak eginduna izan du da sagarrondoa erabiliz gure historia guztia kontatu sagarrondoan. Eta hori daukagu sagardotiko sarreran orain jarria. Hori erreporta jan ikusin nian, da eharra puntazua bai, egena, eh? Bai. Eharra. Bai, bai, oh, bai. Eta esate zuena, zenbat histori, paetoiek historia kontatuko bazin, zenbat gauza pasaitu, zenbat, eh? Danetik. Zenbat bizi izan zeate baserri hortan, guantxe zenbat zaudete? Adibidez. Bueno, antxe bertan bizi bertan nita ama, gode. Nita ama, baina bueno, gara batean ama labo gehi, honek lotako jutea bakarri betxe, así que bertan. Bertan bizi egordun, ez da? Bai, kasi egia. Bai. Baina,
Hombre, eraldaketa asko jasan ditun baserri bada, eh? Bai. Pixka bat erreferentzi bezala, oain 200 urteko kasua adibidez. Biaz, anekdota txiki bat bezala. Gure abizena 7 aldiz aldatu da. Baserri berdinean, famili berdina eta gure abizena 7 aldiz aldatu da. Osea, 15 belaunaldi horietatik an, 7 aldiz emakumea bakarrik zitzaion. Ah, vale, vale. Osea, que guk dena zordillo dudi gabe emakumeai. Hori beti. De hecho, badaukagu Ana Rokak, lagun katalan batek ere, egindako karbonzilo teknikakin hola egurrian landutako kuadro bat. Fiska bat, representatzen duna justu aurretik kontatu du histori hori nola balea arrantzan eta bar. Bueno, ba, kuadro bat landuzun, nun adirazten duen justu, histori horren beste aldia. Ze beti esaten dugu arrantzalia juten ziala, bakailu bila, balean bila eta bar. Baina zein gehatzen zan. Emakumeak. Dudi gabe. Zeinek atatzezun aurrea baserria, zeinek itezitun negozioa, zeinek saltzen zuen, zeinek abar. Horrundak hau kuadro bat, emakume gure familiko, emakumeen belaunaldi hoien, hori garri.